Lehen erreakzioak eskatuko dizkiogu hain zuzen ere Nerea Kortajarenari, Bilduren programa idazkaria eta bozera mailea legebiltzarrean, Kortajaren anderea, egunon. Egunon. Horri buruz galetu nahi nizuke ez da, Espainiako Kongresuan esperoa zen bainalare, esan dezakegu, porrota izan dela Pedro Sánchezen gobernuarentzat. Hori bai, kanpoaldean pasillotan entzaten genuen, Mertxe Aizpurua bera esaten gertatu dena ez dela bat ere albiste ona, zuek Euskal Herritik nola ikusten duzu Madrilen gertatutakoa? Nik uste dut Mertxek adierazitakoa oso zuzena dela, ez? Ez da bat ere berri ona, eta arrazoi desberdinengatik esango nuke ez dela berri ona, ez? Batez ere, langileen perspektibatik, naizta guk, eta hori argia saldu nahi deten ezer baino lehenago, guk hemen nahiko genituzken erabaki langilei lagozken lan baldintzen inguruko auzi guztiak, izan lanaldiaren zenbatekoa edo izan gutxieneko soldataren inguruko auzi horiek, guk hemen erabakitzea nahi duen, egia da, estatu mailako gainuntzeko langileentzako porrota dela edo albiste txarra dela, inbeste urtetan mugitu gabe dagoen lanaldiaren murrizketa hori ez gauzatzea. Baina haratago esango nuke baita ere, albiste txarra dela, hainbestetan errepikatu dugun beste gauza batengatik, ez? Eta da, legislatura honek behar duelako minimo batzuen inguruko adostasun bat aurrera egiteko, eta uste dut horrelakoek ere ez dutela albidetzen bide horretan, ez? Aurrera egiten, eta nolabait auspotu egiten dutela eskuina eta austra eskuinaren indar hori edo dabilkiten egoera hori, ez? Eta uste zentzu desberdinengatik, ez dela albiste ona atzo Madriden gertatutakoa. Aizpuruak berak aipatzen zuen, naiz eta porrota hau izan, beraiek Bildutik prest daudela, aurrekontuen negoziazioei berrekiteko, zenbateko itxaropena dago, Espainiako aurrekontu horiek aurrera aterako dira? Nik uste dut itxaropen funtsezkoa dugula, ez? Aurrera egiteko bide horiek topatzea, ezinbestekoa dela baita ere aurrekontuen inguruan sortu diren elkarrizketa horiei berrekitea, eta importantea da, lehen esan bezala, legislaturak aurrera egiteko ere, zentzu bat izatea, ez da zentzu hori, gutxieneko programa batek eman aldiola, bestelako horrelako egoerei lotuak egongo geralako denbora guztian, eta zentzu horretan aurrekontuen inguruko eztabaidak eman dezake horretarako aukera, eta desde luego guk uste dugu zentzu horretan aleginak egin beharrekoak direla. Bildu, Pedro Sánchezen, bazkide ez dut esango fidela, baina nahiko konstantea izan dela, ala izaten jarraituko du, Beti izan gera, esan dugunarekin eta herri honi esan genionarekiko oso koherenteak, eta horrela jardun dugu orain arte, eta orain hemendik aurrera ere horrela jardungo dugu. Gaur iraiak 11 dugu, ezinbestean Kataluniara begira gaude, diara eguna baitute gaurkoan, ordezkaritza duzu, Bildutik. Zer espero duzu gaur Bartzelonan eta orokorrean Katalunian gertatzea? Ze irudi izango dugu? Espero dudana da, independentismoaren inguruan eta herri honen eta Kataluniako herriaren aitortza eta rekonozimendua bilatzen duten horiek denak, beren aldarrikapenak egiteko egun poli bat izatea, eta nolabait ere animoak igotzeko eta aurrera egiteko beste egun polit bat izatea. Guk desde logo hemendik aldarrikapen horiek laguntzen egongo gera, gu beti izan du gera Kataluniako herriarekin, bere bidearekin, bere bide horrek ere baduelako antzekotasun asko aldarrikapenetan eta burujabe izateko behar horretan eta nazio bezala itortzeko behar horretan baduelako antzekotasun handia, eta horregatik han izango gera, eta espero dugu beraientzako ere egun handia izan dadila. Ikusi beharko da zenbateko parte hartzea dagoen, iazko parte hartzea aspaldiko txikiena izan baitzen, duela urte batzuk ikusi genituen milioitik gorako manifestari horiekin zer ikusirik ez, gainbera horren arrazoia, zein izan daiteke edo kezkaz ikusten duzu? Nik uste dut Kataluniako herriari dagokiola eta Kataluniako eragile politiko eta sozialei dagokiola horren inguruko hausnarketak egitea, gu horre ongo gera beraiekin, eta segurasko igual kaleak ez dakit beteko diran orduan bezala, baino ilusioa pizteko bide horretan uste dut orain hemen bezala badirera arrazoi nahikoak nazioa aitortza horiek aldarrikatzeko eta baita ere buru jabetza maila handiagoak aldarrikatzeko, beraz uste dut egingo dutela bidea eta
ez dagokigula guri esatea zer egin behar duten edo nola egin behar duten, baina katalanek ere bilatuko dutela ilusio hori berriz ere pizteko modua. Etxeko kontuekin hasi aurretik nazioartean izan dugun gidoi aldaketare buruz ere galetu nahi nizuke, Kortajarena andrea izan ere. Entzun dugu, Europar batzordetik, Ursula von der Leyenek egin duela nolabaiteko gidoi aldaketa edo, aldatu duela pixka bat estrategia jarritan mai gainean, Israelekin duten harreman edo akordio komertzial hori partzialki etetea. EH Bildutik, zenolako balorazio egiten duzu? Ikusiko dugu zertan geratzen den, baina uste dut lotxatzeko modukoa izan dela, orain arte Europak agertu duen ustezko neutraltasun hori, esango nuke epelkeria hori, baina baita ere haratago doan zerbait izan dela, ez? Uste dut Israel Palestinako herriarekin egiten ari dela genozidio bat dela hitz larriekin, ikusi dugu nola herri oso bat esterminatzeko edo herri oso batekin bukatzeko asmoak biztarazi zaizkigun inteligentzia artifizialarekin egindako montaje batetan, ikusi dugun Gaza resort bat bihurtuta, eta uste dut alegin horretan denborak esango duela, ez? Baina orain arte erakutsitako epelkeri hori eta ez inakzio hori lotxatzeko modukoa izango dela, bada momentu honetan, eta herritarrak erakusten ari dira gobernuak, Europar Batasuna eta gainuntzeko estamentu guztiak ez direla momentuak eskatzen duen alturan egon, eta ikusiko dugu ze ematen duen guztionek, zertan gauzatzen den guztionek, baina uste dut Israel-Palestinar herriarekin urtzen ari dan genozidioak eskatzen duela ja aktuazio kontundenteak izatea, epelkeria gabekoak, eta inolako baina eta kondiziorik markatzen ez dutenak. Hore, bai, etxeko kontuei heldu behar dugu ezinbestean, zerrenda luzea baita. Imanol Pradalesen lehendakariarekin izandako bileraren ostean, bilera erronda horren ostean, hitz batzuek ekarri nahi ditut gogora, izan ere Imanol Pradalesek esan du, akatsa dela EH Bildu etxebizitzaren negoziaziotik edo eztabaidatik kanpo geratu izana. Zer gertatu da? Nik uste dut arazoa dela Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista aurreko pantalla batean geratu direla, ez? Etxebizitzarekin dugun arazoa izan du da, uda honetan izan dugun beste konstatazio handi horietakoa, ez? Udak utzi dizkigu berriz ere, etxebizitzaren prezioari dagokionean utzi dizkigu rekor berriak. Ni Donostian bizi naiz eta izugarrikeri badaia han bizitzen ari garena, eta gure ondorengo belaunaldiek duten panorama etxebizitzari dagokionean. Uste horrek erakutsi beharko lukela orain arteko bideak ez duela balio izan. Uste dut herriaren zati honetan Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista urte luzez aritu direla politika imobiliarioak egiten, etxebizitza politika publikoak egin beharrean, eta horren ondorio direla maila handi batean bizi dugun egoera, ez? Azkenean korte neoliberaleko politikak egin dira, utzi da merkatuak regulatu dezan egoera, eta orain dugu merkatu bat erabat deskontrolatua da ona, ez? Eta uste horren aurrean, harrigarriena dena da, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista betiko errezetak planteatzen jarraitzea, ez? Orain egun hauetan, azkeneko hilabete luze hauetan, baina eztabaida gai dugu orain legebiltzarrean, aurkeztu den urgentzizko neurri bezala iragarri zaigu, baina guretzako kontrarreforma bat da neurrien sorta hori, kontrarreforma bat letra larriz, nun planteatzen ari den, merkatuari nolabait bidea murriztu beharrean, berriz ere gutxi batzuen intereserako diren politika imobiliario horiek egiten jarraitzea, babestutako etxe bizitza horien estandarrak murriztuz, eta bestelako neurri batzuk iragarriz, ez? Zentzu horretan, guk proposamenak eraman izan ditugu, orain baino leno legebiltzarrera, eramaten jarraituko dugu, baino beharrezkoa da Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak pantaila aldatzea eta ulertzea orain arteko politika imobiliario horiek, egin ez diren etxe bizitza politiko horiek drastikoki aldatu behar direla, etxe bizitzaren arazo honi, sakontasuna handiko arazo honi, 10 urteko epe batean edo irtenbide bat bilatu ahal izateko. Horrelako erronka potolo bati aurre egiteko, esan duzu proposamenak jarri dituzela mai gainean.
baten nabarmentzekoa edo zeintzuk izan Bai, bueno, guke planteatu izan dugu, orain baino lehenago merkatuaren interbentzio bat egon behar dela, eta horretarako baditugu instrumentoak, etxe bizitza turistikoen mugak jarriz, alokairuaren prezioari ere mugak jartzeko instrumentoak babestu eta aldarrikatu izan ditugu, planteatu izan dugu baita ere ezinbestekoa dela horrekin batera, merkatuaren interbentzio egitearekin batera, alokairuzko merkatuari edo babestutako merkatu hori sustatzeko neurriak jartzea, proposatu genuen baita ere zorra erabili ahal izatea, inbertsio potente bat egin ahal izateko eta etxe bizitzak babestutako etxe bizitzak sustatzeko funts bat sortzeko, planteatu izan dugu baita ere behingoz egin dadila lurzoruaren erreserba estrategiko bat, hau Jaurlaritzak ere planteatu zuen urtetan orain dela urte batzuk egin beharreko gauza zela, baina ez da egin. Hemen kontua da urte asko pasa direla eta hemen agintean bi alderdi egon direla eta alderdi horiek desadostasun nabariak dituztela etxe bizitza politiketan eta maila batean behintzat beraien arteko desberdintasun horiek muga bat izan direla etxe bizitzaren auziari erantzun bat eman ahal izateko, ez? Horregatik ikusten ditugu kontraesan handiak, ikusten dugu batetik adibidez Desnis Itxaso sailburua ikusten dugu estatuan aprobatu zen etxe bizitzaren legearen aldarrikapena egiten, ikusten dugu baita ere nola orain egun batzuk, Aburto alkateak ere rebindikatzen zuen, aldarrikatzen zuen Bilbo tensionatutako gune izendatu ahal izatea, baina era berean EAJak rekurritua du estatuko lege etxe bizitza hori eta era berean blokeatzen ari dira lege horrek eskintzen dituen aukerak garatu ahal izateko beharrezkoen diran instrumentuen garapena, izan adibidez presioen erreferentziarazko indize hori, ez? Atzo bertan Madriden etxebizitza ministrak belarritik tiratzen zien Bizkaia eta Arabako diputazioei estatuan referentzia horiek ezarri ahal izateko daturik bidali ez duten bi lurralde bakarrak direlako, ez? Eta horregondu da, azkenean 2015-etik, lehen etxe bizitza legea aprobatu zenetik, egondu da dilazio, blokeo, atzerapen alegin konstante bat, gobernuan egon direnen alderditik, eta horrek ekarri gaitu onaino. Astebete barru, ordu honetan jada murgilduta egongo gara politika orokorreko eztabaidan, hitzordu klabea ikasturte hasiera honetan, jakiteko zeintzuk izan daitezkeen akordioak bilatzeko gaiak. Zer espero duzu edo zein izan beharko litzateke eztabaida luze horren emaitza, zure ustez? Atzo ere, atzo edo eraineun Peio Txandiano gure bozera maila lehendakariarekin izandako elkarrizketatik atera ondoren esan zuen, ez? Hau legealdi oso garrantzitsu bat izango da, bistakoa da gainera mundu mailan ez egonkortasun horrek ere gurean izango duela eraginik eta erabakiak hartu beharko ditugula, eta horrek eskatzen digu nolabait egoera eta momentuak oso ondo interpretatzen eta oso ondo ulertzen, erabaki horiek zuzenak izan daitezen, eta eskatzen du baita ere nolabait garbira pasatzea aurreko ikasturte horretan esan genitun guztiak eta elkarri egin genizkion enplazamentu guztiak, ez? Eta pentsatzen dut politika orokorreko pleno hori, politikaren friki eta parlamentarismoaren friki garen ontzako da oso hitzordu gainera interesantea, han ematen diren eztabaidak interesgarriak izaten direlako, pentsatzen dut aukera izango dugula bakoitzaren lehentasunak zeintzuk izan daitezken eztabaidatu ahal izateko. Guk argi utzuko dugu eztabaida horretan, guretzako argi geratzen dela zenbait gaietan zailagoak izango direla adostasunak orain arteko politika publikoak aldatzen ez badira behintzat, eta etxe bizitzaren kasua da bat, baina badirela adostasun partzialak lortzeko aukera eskaintzen duten beste gai batzuk.
lortu genituen adibidez adostasun partzialak aurreko ikasturtean osasun gaietan, baina badirela beste gai batzuk ere, nolabait herri honetan alternantzia egongo dela eta badatorrela kontuan hartuta, ezinbestean eskatuko dutela gure arteko akordioak erdietsi ahal izatea, ez da gai desberdinak egongo dira, baina transizio energetikoarena da bai da, klima politiken ingurukoak izango dira beste batzuk, hizkuntza euskerak bizi duen ataka horretatik atera izateko hizkuntza politika berrituak behar ditugu eta egitura juridiko berriak behar ditugu euskararen babeserako eta horiek ere izan daitezke edo izan behar dute herri honek aurrera egiteko eta hizkuntzak aurrera egiteko aukeratako bat eta noski baita ere estatus berriaren inguruko eztabaida hori ez. Eta espero dut, Madriden gertatzen danaren kontrara eztabaida errespetuzko eztabaida bat eduki ahal izatea, nun posturak agertuko diren estridentziarik gabe eta behar den begirunearekin, ez? Justu aipatu dituzun gai horietan, Otxandianok luzatu zion eskua nolabait Pradalesi akordioak bilatzeko, lehendakariak ez du horri buruzko aipamenik egin, zer kontatu dezakezu, zein izan zen lehendakariaren erantzuna? Ikusiko dugu denborak ere ematen duen, oso importantea da bilera horietan ematen diren elkarrizketak, bilera horietan geratzea horrela justen dira konfiantzak eta konfiantza personal horiek ezinbesteko dira politikan, baina izango dugu aukera lehen kontakto bat izan duzen bilera hori oporren ostean, nolabait bakoitzak ditun kezkak eta irakurketak konpartitzeko aukera lasai bat izan duzen, eta hortik aurrera bai politika orokorreko plenoan, baina baita hortik aurrera ere izango dugu norberaren posturak zeintzuk diren jakiteko argitzeko aukera. Lehen politika orokorreko eztabaida izango da lehendakariarentzat, iaz ez baitzen egon, bigarren kurtsoan beraz gaude murgilduta. Esan daiteke iaz tonu nahiko lasaian garatu zela eztabaida guztia, baita oposizioa hainbatean ere, aurtengo estrategia aldaketa duzu edo mantenduko duzu hori? Guk beti erabiltzen dugu tono lasai bat lege biltzarrean, uste dut hori dala euskal politika gintzaren eta danok onartzen dugun desberdintasun bat. Baina nahi gustatuko litzaidakena da tonoaz gain, zerabili daiteke tono oso lasaia eta kritika politiko zorrotza egin. Uste dut hori bada ikasketa bat baita ere, nik legebiltzarrean ikasi dut ez dela beharrezko karrexe egitea, batzutan lasai hitz eginda eta bajuago hitz eginda, kaso gehiago egiten dizutela. Baina hortaz aparte, nik espero dutena da denok onartzen dugun eta denok balioan jartzen dugun euskal elementu diferentzial hori, politika egiteko modu guzti hori, beste modu hori nolabait, moduetatik ekintza praktikoetara pasatzera, ez? Eta gauza praktikoetara pasatu ahal izatea. Eta aukera eskaini ahal izatea, baita ere, herri honek behar ditun aurrera bideak eta politika publikoak diseinatzeko moduan gauzatu dadila elementu diferentzial hori ez. Ez dadila geratu bakarrik tonoan, edo zein kasutan gozo predizibleak gera, guk esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu, eta guk egingo dugu guri dagokiguna, eta da oposizioko lehen indarra gera, 27 legebiltzarkide ditugu, eta horrek ematen digun indarrarekin dagokiguna egingo dugu, eta da kontrola egingo diogu gobernuari, kritika egingo diogu gobernuari, eta gure proposamenak ere egingo dizkiogu gobernuari, hori da demokrazian guri dagokigun papera. Aipatu duzu akordio posibleak edo abaguneak lortzeko gai horietako artean dagoela estatus berria, baina entzun dugu gobernukide den sozialisten burua, Eneko Anduezaia da lehen marra gorria markatzen, autodeterminazioa eta erabakitzeko eskubidea, horren aurrean zer? Nik uste dute estatus politikoaren inguruan badagoela konstatazio bat, ez? Eta da beharrezkoa den zerbait dela. Burujabetza eta botere maila handiagoa behar duela. Herri honek aurrera begira ditun erronkei heldu ahal izateko eta baita ere gure herritarren ongizatea bermatu ahal izateko, ez? Eta azkeneko egunetan izan ditugu horren adibide oso argiak. Batetik pensiodunak agertu dutela ezinbesteko dugula gutxieneko pensio batzuk edo duintasunez bizitzeko pensio batzuk osatu ahal izateko planteamendu bate edukitzea, eta momentuz hori
bere horretan gauzatzeko ez dugu gaitasunik eta Gernikako estatutua osatutare ez genuke izango, eta bestetik gaitasun elektrikoarena, konexio elektrikoarena, horrera ikusi dugu, deskarbonizazioaren, ekonomiaren deskarbonizaziorako beste elementu funtseskoa dela, eta ez dugula horren inguruan erabakitzeko gaitasunik. Baina hortaz aparte, botere maila handiagoa izateaz aparte, behar dugu beste erlazio mota bat ezarri baita ere gobernuarekin, aspalditik Jaurlaritzak egina duelako diagnostiko bat maila horretan, eta ikusia dagolako kamustua, igatua eta maila batean gure autonomia ere zalantzan jartzen duten elementuak daudelako momentu honetan horre sartzen den erlazio hortan. Beraz, ezinbesteko dugu aurrera egiteko horren inguruko eztabaida bat egin ahal izatea, eta uste dut eztabaida horrek titularretatik aparte, ze titularrak eman ditugu eman berreko guztiak, buelta hundik ematen ari den kontua da, rotondaren elementu hori jarri izan dugu mai gaina, baina esker rotondan damakigu denbora gehiegi, eta esango nuke ere, denboran ez dakitez nolabait atzera kontu batean ere egon gaitezela, ez denbora ez da inbeste denbora egongo, aukera lehioak behin irekitzen dira, eta aukera lehio horiek momentuan irekita daude, horiek aprobetxatu behar ditugu, beraz nik gomendatuko nukena da, danok ulertzen badugu momentu hau dela, eta danok ulertzen badugu status berri horren inguruk eztabaidak zentralidadean egon behar dula, lan gutxi eta titular gutxiago. Eta lan asko barkatu eta titular gutxiago. Batzuek ez badute ulertzen, premiazkoa dela edo patxada sartu nahi dute eztabaida hori, badago tresnarik prisa gehiago sartzeko horretan. Bueno, nik uste dut ez dela gauza presa izate edo ez, baina dugun denbora baliatu behar dugunaren kontzientzia izan behar du, eta horretan alegindu behar gara. Baina negoziazio mailan, izate aurrez aurre da marragorri bat jarri duen norbait, batzuen marragorria besteen lehentasuna bada, aurrez aurreko hori gainditzea posible da. Publikoki marragorri horiek jartzea eta ez dela inongo negoziaketan estrategia ona. Uste dut eztabaidak beste modu batean eman behar direla, eta ez dela inbesteko soinu ateratzeko gaia, funtsesko gai bat dela hau herri bezala, eta horrek eskatzen duen determinazioz, kontzientziaz, arduraz eta gaitasunaz aritu behar dugula. Aipatu dugu Euskal Autonomia Erkidegoko kasuaren kasuan, Euskal Herrian orokorrean uda lasai xamar joan dela politikaren kontuetan, bai tirabirak egon direla segurtasunaren gaian, hori bai ez duzula aipatu, akordio posibleak lortzeko gaien artean. Hitz egingo dugu segurtasunaz, hitz egin beharko dugu baita polizia ereduaz, uste dut eman behar diren eztabaidak, eman beharko direla, askotan aldarrikatu izan dugun bezala, ez? Guk askotan aldarrikatu dugu, uste dugula, badugula premia bat, poliziaren ereduaren inguruan hitz egiteko, ikusi dugu baita ere uda honetan ere horren inguruko zenbait zantzu edo notiziere izan du ditugula, eta guk lasaitasun horrekin, beste gai batzuetan eztabaidatzen dugun bezala, eztabaidatzeko premia ikusten dugu eta badugu horren inguruko inolako arazorik ez dugu, gai horien inguruan ere hitz egiteko, segurtasunaren inguruan ere hitz egiteko, gure prestutasuna agertu dugu. Hori bai, nik bai esan nahi nuke nolabait asko direlako sortzen ari diren mailak, ez? Ematen du arazoa sortzen den bakoitzeko mai bat sortu behar dela. Mai bat sortzeak bere horretan ez du arazoa mai gainetik kentzen, beraz, hitz egin behar bada, hitz egin beharko dugu, baina mai bat aktibatzea, ez da bere horretan soluzio bat. Eta hitz egin beharko da, gainera hitz egin behar den terminotan, gauzak nahastu gabe, eta esango nuke beste batzuk markatu nahi dituzten marko hietan erori gabe. Bera, Kortajarena, Etxebeturen programa idazkari eta legebiltzarreko bozeramailea, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei mila esker. 10:06